Eta azteko gure lehenengo proba. Gure lehenengo proba, Boston. Badakizue, 3 batera ingo dutela proba, 8 erantzun emango ditugula, horietatik 5 direla honak, eta gaur, haizuek, nahiko berezia daukagu, ez tegit horoskopo zaleak zareten, Eneko eta Iker? Ez, berezik ez. Zer zari, Ona denean, horoskopua bai, baina txarra denean kasurik ez dio egiten. Ez da kasurik ez. Zer zari, ez zeinu zari, Ni kanzer. Nire bai. Zuek badakizu jaizia, Xavier? Virgo. Bizo? Libra, ez da egitxe. Virgo do libro edo. Muga. Hortik. Nieta goren bat. Eta han eta nahi mazuek? Cáncer ere. Virgo. Bueno. Ez du balio zertarako. Ez du balio zertarako. Lastima, Ez du balio zertarako. Zer gaur, horoskopo, Txinatarra, beitu entzun. Badakizu zuek hilabete bakoitzari animalia baten izena ematen diotela txinatar horoskopuen. Horren inguruan doa gure gaurko proba. 5 izen, ze 5 izen diren, asmatu beharko duzu hauetatik. Dragoia, sugea, zaldia, arranoa, inurria, hartza, oilarra eta tigrea. Denbora. Bo segundo. Ondo? Eta... Oso ondo? Denbora sobra. Denbora sobran eta gaur adostasun handia ikusi dugu erantzunetan. Eta zain, Eneko eta Iker, bertsolari plantigaz, Xavier piano ezoten, ondo? Piano ezoten zu, Xavier? Ez. Atrakatakata, zain egon zari, Neskak zueri ez datzuie sobra horren beste bai ondo, bai, lasai, ondo? Ba, ikus dezagun, horoskopo txinatarrean ze animalia aurkituko ditugun. Dragoia denak bat etorri zarete eta ondo, zorte honeko animaliatzat dute. Sugea, hau ere denek hartu duzu eta ongi, animalia sakratua da, jakinduriazkoa. Zaldia, balda, bai, garaipenaren ikurra da. Ea, arranoa. Eta hau? Ba ez dago, eraz dago horoskopo txinatarrean. Inurria, politia da ba. Ez dare bida, asmatu duzue. Urrengoa, hartza. Ba ez dago. Eta beraz, oilarra, denek hartuta eta asmatuta, eroitasuna. Eta tigrea zer da? Balda, bai, boterea eta respetua ezartzen duen animalia horoskopo txinatarrean. Ez ondo?